falangearen ikurra, aldarri batakoa, esan behar da, Errepublika garaian falange oso alderdi txikia zen, metatzen dena da, frankismoan alderdi bakarra izan zenez, nolabait azteko edo lana aurkitzeko kasu askotan, jendea, inoiz eta falangista ez izan, baina alderdiaren karneta lortuta. 34ko hauteskundeetan aurkeztu ziren eta Bizkaian 1500 boto lortu zituzten. Zen edete, oso alderdi txikia zen. Gertatzen dena da, frankismotik aurrera, argazki honetan ikusten dut gutxi gora bera daudela bildutak Frankoren aldeko izan ziren babesa, edo Frankoren babesa eman zioten sektorea. Donostian ateratako argazkia da, baina Bilbon aterako bagendu eta segurazki ez dute zehatz mehatz ezagutzen, baina makinan gauza beratuko zen. Herrian dagona da Donostiako alkatean Dulo, Serrano Suñer, nazioarteko ministroa, Espainiako falangista, itsasarmadako beste buru bat, Eliza, Gipuzkoako gotzaina, kasu horretan, militarrak, karlistak, falangistak, hauek izan ziren berrogeitik aurrera erregimenari babesa eman zieten sektorea. Ez bakarrik politika mailan, baizik eta ekonomik mailan eta arlo guztietan. Orain dela gutxi arte, militarrak egon dira estrategiko diren enpresa guztien administraziozko kontseiluetan. Beraz, indarra eta pisu handia izan dute bai egoera politikoan eta sozialian, baina baita ere egoera eta enpresa ekonomikoetan. Agurra frankistarena, bide bat, neskak esaltzen dira, baina baita mentilak ere, San Manuel beharrezkoa zen esate baterako, partidak hasi baino lehenago, Espainiako himnoa jotzea, eta bai jokalariak, bai ikusleak, agurra fascista, agurra fascistarekin agurtu zuten. Berrogeian, Bigarren Gerra Mundiala eta naziak iristen dira Enaieraino, oso argazki bitxiek. Euskal dantza talde bat, eta naziak elkarturik. Eta, epatu lan bezala, zuten gaiako entokian noraino iritsizien naziak, eta nolabait, bost bat urtez elkartu ziren, eta aldiatu bat izan. Eta Hitler, Euskal Herrian egon zan, jarringo zutenez Hitlerren lagun mina eta babeslean, zerbitzu sekretuetako zilua. Ikusi ez zute, lehen eta izatu dudana, Bigarren Gerra Mundialean, agurra fascista eta bar, baina askotan entzuten dugu, gaur egun entzuten dugu, frankismo oso gogorra izan zen, lehenengo 12 urtetan, baina gero lehundu izan, eta hori nezurra hotza da. Argazki hau, 57 argazkia da, oraindikan agurra fascistarekin agurtzen, hain zuzen ere, Zegaman ateratako argazkia, Telleria, falangeko himnoaren, Karal Sol himnoaren hilari egindako homenaldi batean, 57an. Gerra bukatu zen, baina jakea esan iritsi, eta hori hasieratik, nik uste dut erregimena hasieratik zabaldu egin zuen. Gerraren garaileak izan gera, eta beraz, nahiz eta 30 urte pasa, egunero errepikatzen zuten leheno berdina. Gerraren irabazlea dela. Hau da, bitxia da, ezagutuko duzute, Bilboko Gran Bia kalea, 1974an egindako hispanidadeko ospakizuna. Bilbon eta Gernikan egin zuten. Gerra pasata, Euskal Herrian 27 urte ondoren, Espainia osoan 25 urte ondoren. Bilbon eta Gernikan ospatu zuten. Bilbon egon zan Franco, argazki asko daude eta tankeak eta denetarik azaltzen dira argazki horietan, baina Gernikan egon zan Juan Carlos, oraindikan printzipia zan. Ospatzeko Espainiako eguna. Hau beste adibide bat, 1973, 1973an, Carrero hil ondoren, pueblo garai horretan zan, nik usten dut,
komunikabideen artean liberalena, gero horietako kazetari, puebloko kazetari batzuek país sortuko zuten, trantzizioan. Baina ala eta guztiz, gerra amaitu eta 35 urtera, hemos olvidado la guerra en el afán de construir la paz de los españoles, pero no hemos olvidado ni olvidaremos jamás, nunca, la victoria. Horregatik aipatzen nuen nik liburuaren sarreran, gerra amaitu, baina pakea ez. Kartzelak bete-beteak, hau da Donostikoa, Ondarretakoa, gainezka, gerra amaitu eta gero nik usten dut 45.000 inguru euskaldun atxilotu zituzten, eta 28-tik 48-ra, bai, parte horretan 20 urte horietan 14.000 euskaldun preso egon ziren. Asko dira. Preso esaten dudanean esan nahi dut 6 hilabetetik gora. Eta horietako usten dut 11 edo zan dizuet. Horietako 22 Markinako zemean da. 22 garai horretan. Eta bitxia atzo prestatu, hasi nintzenean itzaldia prestatu, zordaterako, daude hor, Alejandro Goikoetxearen anaia eta arreba, ez Markina bizi ziren, baina fitxan, hortikako fitxan, jartzen zuen bezilaz Markina. Bitxia da ez, Alejandro Goikoetxea da, Bilboko berria, Urlizko berriaren arkitektoa eta arkitektoa ez barkatu ingenieroa, fascisten aldera egin zuen, baina ala eta guztiz, nahiz eta traidoria izan, anaia eta arreba aldera bertzalekoak izan ziren kartzela egin zuen. Anaia, nik usten dut Pedro, ia 10 urteko zigorra jaso zuen. Ez dakit zergatik, baina gero egin dezake borretaz, baina kartzela egin zuen. 22 Markinako bizira. Hau da Bakutenekoan, hau da Bilbokoan, gaur egun Basauri dago, espetxea, baina garai horretan Larrinagan. Gasteizkoa gaur egun, Gasteiz ezagutzen badezut herrialdean zegoen, Korte Ingeles dagoen tokian gutxi gorabehera. Eta Iruña bizitun. Hau da Eskaba, izugarria. Eskaban sartu zituzten milaka eta milaka preso, hor azaltzen diren lehioak ez dira presoen zielakoak, baizik eta funtzionaren gelakoak. Presoak lur azpian, hor dago zulo bat, lur azpian gordetzen zituzten, eta Eskabara eramaten zituzten Espainia osoko tuberkulosuz gaixotasuna zuten guztiak. Beraz, heriotz hildako ugari egon ziren. 42an esate baterako ondoko herri guztien kanposantuak petatuak egon ziren eta beraz hasi ziren mendiaren magalean jendea lurperatzen eta azken urte hauetan egon gara Arantzadiko lagunek egon gara korpuak altzatzen eta 3 urtetan 150 bat gorpu altxatu ditugu. Azken urtetan ere, azaldu da Izarraren argia, firmaren bidez, jakin izan dugu, Espainiako emakumeen espetxe handiena Euskal Herriak kokatuta zegoela, Amerikan gertu, Saturraran eman zuzen ere, Josu Martinezek ere dokumentala egin zuen.